Gogoratu, Gernika Lumoko udalak zabalik duela Urbietako kirolgunean goizeko 9:00 gaueko 9:00. Padel pistak ere jada erabilgarri daude, gero eta zaletu gehiago dituen kirola izanik padela. Kristalesko 2 padel gune daude eta bertan padela praktikatu nahi dutenek online aurretiazko txanda hartu beharko dute. Non eta nola? Online bidez udalaren atarian irubebikoitza.gernika-lumo.eus atarian Santanapeko kiroldegiko aurretiko itzordua izeneko espazioan. Gainontzeko 3 frontoiak erabiltzeko ez da ezinbestekoa erreserba egitea, bai emango zaie lehentasuna eskatu dutenei. Baina beti ere padel pistak erabiltzeko online bidezko erreserba edo izen ematea egin beharko da. Gogoratu, udaletik deia eginda, ezarritako arauak errespetatuz, jendeak kirol jarduerak segurtasun eta autobabes baldintzak eta tarteak mantenduz egiteko. Padel pistak Urbietan prest.